arratsalde on denoi, ongi etorri, bigarren Peioerrota sariketara. Lehengo astean ekin genion, Larraitzen eta gaur hemen Hiruran izango da bigarren kanporaketa hau. Izan ere, duela bi urteko edizioa bezalaxe, zein bertsolariko bi kanporaketarekin eta finalarekin osatuko da aurtengo sariketa. Sariketa honek badu berezitasun nagusi bat. Parte hartuko duten bertsolarien adina denek 27 urte edo gehiago dituzte. Adinagatik, sariketatatik kanpo geratu diren bertsolariak dira eta plazaz-plazako bertso saioen zirkuituan sartzeko aukera askorik ez dakatenak, baina hala ere azpimarratu nahi dugu euren bertso maila landua eta findua. 12 bertsolarik hartuko dute parte beraz, kanporaketa honetan, eta horretatik 6 pasako dira azaroaren bateko finalean, asteazun ospatuko den finalea. Kanporaketa bakoitzeko lehen bi sailkatuak pasako dira eta puntuaziorik altuena lortzen duten beste bi bertsolari. Beraz, gaur jakingo dugu azaroan bateko finalean ze bertsolarik hartuko duten parte. Bertsolaxeak egin beharreko lanak, binaka, 8ko handian, 3 bertso, binaka, 8ko txikian, 3 bertso, binaka, 10ko txikian, 3 bertso, eta kartzelako ariketan berriz bi lan egin beharko dituzte, batetik 3 punturi erantzun beharko diote 8ko txikian, eta gero segidan gai eman da bi bertso abestu beharko dute eurek nahi duten doinuta eta neurria. Saioa epaitziaz, anatzian epaileak arduratuko dira, Felix Irasustabarrena, Mikel Beloki eta Amaia Atxotorena. Txalo. Amaia Iturriotz. Atxaldeon Hiruran bagaude nahikoan, kantuz bertsolariak adi publikoan, kultura behar bat dan, edo dan zirkoan, ea osatzen dagun saion klasikoan, bai baitakit izango dala magikoan, aspaldian egin ez degun betikoa. Unai Mendizabal. Veteranoen gisa aurkeztu, gaiuz eta ala fede, hitzak berekin ezote bakar, karga adina botere. Buru kaskuan ta karnetian, adina beti da lege, ta etiketa argatik igual egin beharko det nere. Buru kaskuan ta karnetian, adina beti da lege, ia datua antzematen dan bersotan hastian ere. Inigo Izagirre. Ari naizela bertso handia hartan, egin nahi dut azpimarra, ikasi nuen lehen bertsoa, orduan piztu zen garra. Beraz Peioren omenez neukan, onuntzekarri beharra, gure etxeko armairuetan, den alkandora bakarra.
Odei Barroso. Arratsaldeon irura, ia jitea kantura, lorpen bat bilakatu da, osasunaren ta eskubideen artean nundago muga, eman dezagun eskura, mian dakargun ura, bizi delako kultura. Xabat Gallete Beitia. Mila zortzireun ta berrogeia, sorterria asteazu, bertzotan urrun iritsi zinen, Argentinaraino kasu. Josepa eta Mikaelaren aita izana zarazu, biografia Wikipedian arakatu dut jotazu. Pello zugatik egin dudana, bueltatu behar didazu. Saioa Alkaiza. Eguzki printzen ferekaz, zerua dago ateri, ta guk zer egin behar dugu, basei aurkitan eseri. Plazerra da dena dela, bertso aurpegiz aurpegi, aurpegiz aurpegi edo bederen kantuan segi. Periferia zentro egin, ta zentroa periferi, Pello Errotaren memoria luzaroan manten bedi. Pello Errotaren memoria luzaroan manten bedi, baino ea izan gaitezken Mikaela Elizegi. Zuentzako 8ko nagusian aritzeko gaia. Herriko Euskaraldia batzordeko bi kide zarete. Zuk, Amaia, kanpaina osoa euskara hutzean egin nahi duzu. Unairi beharrezkoa iruditzen zaio gaztelaniaz ere egitea. Euskera dut nik nere hizkuntzan, nere tresnatan sentipen, ta saiatzen naiz herrigintzatik horri ondo eragiten, baina kanpainan euskeraz nahi dut gure herriko plazan irten. Urte gehiegi daramatzagu pedagogia egiten. Guk ere euskera hartu nahi dugu, aldiro gure ahora, baina erdera kartel batzutan jarri
jarri zagun berak gora. Sarri mezua euskera hutsean ez baita heltzen inora. Eta hartara gure kolpea urrunago helduko da. Inor aldago Wikipedian ta arluxeten perezan, nahi duen horrek galde dezake, naiz den zenbait kontra esan. Nik egingo dut euskera honen ta argiaren defentsan. Ez dut lanean jardu nahi inor, aurpegia zuri dezan. Hainbeste urte buenos diaska, eunon ikasi bebate, gure herrian zuritu nahian asko dabiltza jotake. Baina erderaz ipintzeana guretzako ez da kalte, hartaragian euren arreta geure gana genezake. Izango dira euskeraz uler nahiko luketen kasuk, ta asanblada hontan naizta mantendu nahiko nuken irmotazuk zut. Behar bada bai egun daitezke ire iritzi desberdin batzuk, azpikaldean jarri txikian, baina itzuli zazuzu. Zure hitzekin ezingo det pa kolpera belztu kopeta, hartarazi urlortuko degu euskaraldiaren meta. Baino itzultzeko nolako lanak dituen unaik puñeta. Hortarako nik beharko ditut elu jarta arluxeta. Zuentzako gaia. Bizilagunak zarete. Auzoan azkenaldian lapurreta asko gertatzen ari direla eta zuk xabat kamerak jarri nahi dituzu etxepean. Saioak ez. Lapurretaren kontu honekin aspaldi enabil lasai. Ez dakit nortzuk izango diren eta zein ditugun etxai. Lehen enintzen horrelakoa, baina argi dut nola nahi. Etikoena ez da izango, baina seguruena bai. Etikoena ez da izango, baina seguruena bai.
Ezkertierron problema ez alda, egun etika krisia, langile auzo batean bizi, tazuk kamaraz itxia. Nik nahiago dut guztiz pobretu, naiz ta lapurtu bizia, edozein gauza izan aurretik, auzokoen polizia. Edozein gauza izan aurretik, auzokoen polizia. Baina begiraz zazu auzoan, egin dituzten kalteak. Naizta jadanik bi bueltarekin, isten ditudan ateak. Kamararena ona dugula, hori diozta bakeak, neure txarrena ateratzen du bizigaren gizarteak. Neure txarrena ateratzen du bizigaren gizarteak. Txarrena aldiz ezin da izan, erretarron bizilege, ingurukongan izan ezazu, aski konfiantza fede. Bestela izan behar baikara, izu absurdoen titere, ze beldur duzu iaz badugu, zer lapurturikan ere. Ze beldur duzu iaz badugu, zer lapurturikan ere. Baina etxean sartu ezkero, enago askoz hobeto. Konponbide bat planteatu dut, saioa dagoeneko. Eta kamarak izan daitezke, ez benetazko antzeko, igual nahikoa izango baita lapurrak ikaratzeko. Igual nahikoa izango baita lapurrak ikaratzeko. Gezurrekoak izan da ere, kontrol soziala dakarte, pobretutako auzune baten, desjabetu ontzat kalte. Zure aldean jarri itzazu, mantenduko naiz aparte, ez dut izan nahi montatu duzun gran hermano horren parte. Ez dut izan nahi montatu duzun gran hermano horren parte. Unai eta Inigo, kuadrillakoak zarete.
piraguan ibiltzera joateko plana egin duzue. Zuk nahiago duzu banakako piraguak alokatu. Inigok berriz binakakoa alokatu nahi. Oria ibaian egin dugu plana, nik aukera nahiodet piragua bana, nik bakarrik egingo, nik bakarrik egin behar, izango det lana, ez baitezu alperrik, alperraren fama. Larai, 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 alperraren fama. Nik ziaro maitia ere ez dut ura, baina moldatu behar alden modura. Lana egiteari diozu ardura, ta zure piraguan zeinek egin behar du ba. Rarai, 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 zeinek egin behar du ba. Ni gogo faltarikan ez dut hortarako, psikomotrizitatez zabitza galako, zurekin eiten badet piraguara salto, gusasitartetikan ezkeraterako. Larai, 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 ezkeraterako. Keba joango gera palari emanez, naiz akaso alako urruti joan ez. Zutipo listo eta alaia zeranez, pozik joango gera kontuak esanez. Rarai, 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 kontuak esanez. Zu kontuetarako abila ospera, baina izatez oso baldarra baizera, iruran bolkatuta usurbilen bera, hori jon hankaz gora azalduko bera. Larai, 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 azalduko bera. Keba kontu esanez, biok usurbilan, bidean harrapatuz angula bilan, baina bada ezpada hartzazu mobilan, ze norbaitek etorri beharko du bila. Rarai, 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 beharko du bila. Odei eta Xabat, kuadrilakoak zarete. Duela 2 hilabete, elkarrekin bizitzera joatea erabaki zenuten, independizatzeko. Odei, Xabatek esan dizu, bere gurasoen etxera doala buelta. Honek nahi du mandoa eta telebista, afaria prest izan gaur protagonista. Etxerako bidean doa zure pista,
Independentista naiz, zu autonomista. Independentista naiz, zu autonomista. Ta zuzentzen zara beti bezain astun, etxe berean ezin dugunez guk jardun. Hemendik alde egin beharko dut lagun, adiskidetasuna mantendu dezagun. Adiskidetasuna mantendu dezagun. Dena adierazten du lagunen hizkuntzak, hitzak ez badira gai orduan gorputzak. Naizta pena emanen didan hemen funtsak, ez hitzazula antzi zure taperrutxak. Ez hitzazula antzi zure taperrutxak. Ta zu ez zaitez sartu nire taperretan, zu iparraldekoa zaitugu benetan, eta hartu zintugun kuadrilla honetan, arazoa daukagu ordutegietan, arazoa daukagu ordutegietan. Zintzoa ustez baina araz ez zitala, ahoa ireki eta igorri dit bala. Iparraldekoa naiz diozun bezala, bazu ego haizeak eraman zaitzala. Bazu ego haizeak eraman zaitzala. Haize hartzen bidali alnauzu kolpera, hau hementxe ustea agian obera. Faltan bota ezkero alere sobera, etorri zaitez nire gurasoenera. Etorri zaitez nire gurasoenera. Unai eta Xabat, gauez lan egiten duten zabor biltzaileak zarete. Gauerdia da eta lanean hastera zoazte. Ofizio honetan hala hasi nintzen, beste irten biderik ez baitzan gelditzen. Kamioia marretan oizaigu abitzen, lan hontan egunero naizen aritzen. Kakausai ontara inoizen naiz oitzen. Niri usaina berdin zait egiari zor. Iriko isiltasun eta giro idor. Gure lanak baditu hainbat bidezidor. Ea behinik behin unai
gau hontan derrigor, zaborrak arakatzen ez da bilen inor. Aiton zahar bat bila, zaborren artera, astelenez plastiko, asteartez papera. Gizarte zabor hontan pasatzen da bera, jakingo baluteke egitena zera, eramaten degula guztia batera. Dena batera eraman, ta arauak hausten, munstro handi batean badira errausten. Gauez jendeak loiak hortxe ditu uzten, eta goizean berriz ez ditu ikusten, zeinen ikusezinak bihurtzen gaituzte. Ta ikusezina da gubion landena, gogor aritu arren gauean barrena. Zabor kontuarena nolako ez dena, miseria berdina degu oidapena. Kenduta inoiz bukatzen ez dena. Honek erakusten du sistemaren tripa. Nabari zein nabari dadin honek duen erreplika. Horren beste zer esan ta autokritika. Goazen naiz hausnartzea den gauza polita. Herri erdia falta zaigu oraindik da. Amaia eta Odei arkitektoak dira. Edonon balkoiak egiteko eskatzen ari zaizkie bezeroa. 3 bertso, 10 txikian, Amaia zita. Itxialdiak denan, bilintzin balantza, ipinin zuen eta gogoran da antza, etxe bizigarritan denek esperantza, eskauko liguketen eta ez da txantxan, egiterik balegon lehioan baratzan. Egiterik balegon lehioan baratzan.
Hortarako askok prest du itxaropena, gizartearen bideak ematen dit pena, zeinen berekoia den jendea sistema, pixkanaka nahasten ari gara dena, privilegioa eta biziraupena, privilegioa eta biziraupena. Eta negozioa heldu zaigu ona, balkoiekin sortzeko deni zoriona, eskatzaiek dirutan ondo ta ez da broma, balkoirik gabe dago irian dagona, leioak patiora ematen diona, leioak patiora ematen diona. Maiz nahasten ditugu, zeru eta zoru, eraikuntzak egiten, gabiltz orduz ordu, hainbeste teknologi, ta hainbeste modu, lurrak lekurik gabe bukatu beharko du, ta orain zeruari kendu nahi diogu, ta orain zeruari kendu nahi diogu. Zeru zati bat nahitan, egan egin bertan, arkitektok gabiltz orain bueltan, zeo zer sortu nahian estudioetan, alkilerra ordainduz poltsikoak ketan, lanik gabe egonak hainbeste urtetan, lanik gabe egonak hainbeste urtetan. Hortan arrazoi duzu ta hori argi da, baina jarri gaitezen kalera begira, etxerik ez duenak zenbat dira bira, ezetz esatea da daukadan desira, hau dena aberatsen kapritxoak dira, hau dena aberatsen kapritxoak dira. Lehen da biziko puntua zuretzat. Ametzak betetzea ez da lan erraza. Behintzat gure kasan, ta
noizbeinka izaten naiz, hortako kapazan, orduan txeatzen dut gustora arnasa. Bigarrena. Zer lortu nahi zenuke etorkizunean? Penentxeatzen ipintzen naiz, lehen nintzen umean. Mediku izan nahi nuen lan osasunean, ta orain dudak dauzkat esan duzunean. Hirugarrena. Beti ez dugu lortzen nahi genukeena. Horixe da bizitzan, eta bueno, pena. Hori barkatzeko ere, badegu baimena. Saiatu behar bizitzen aldegun onena. Lehendabiziko puntua. Ametsak betetzea ez da lan erraza. Neronek egin ditut hainbeste gau pasa. Bat betetzeko asmoz hartzen dut arnasa. Bila noa ta ez dator inoiz bere kasa. Bigarrena. Zer lortu nahi zenuke etorkizunean? Ezin dizut erantzun hori lehen unean, baina nahi dut herri bat askatasunean, ta poztuko naiz hori lortzen dugunean. Eta hirugarrena. Beti ez dugu lortzen nahi genukeena. Ez alda lehen odeik kantatu duena, ala ere nik pozez bete dut barrena, itxaropena baita galtzen den azkena. Bi bertso nahi duzu neurri eta doinuan abesteko gaia. Zure kuadrillako WhatsApp tabletik ateratzea erabaki duzu bidaltzen dituzten bideoekin deseroso sentitzen zarelako. Aspaldian bideoak heltzen dira barra, hango neska gazte eta hemengo porno izarra, ondorengo mezuetan azenolako indarra, irudikatu dezaket beren ahotan aparra, izan aleiteke gizon eta bestelako arra, gure kuadrilla honetan
Ez alda triste xamarra, gure kuadrilla honetan. Ez alda triste xamarra, ni izatea eroso, sentitzen ez den bakarra. Esaten dute inori, ez diola eien kalte, taldetik urrun ez dala, gehiago zabalduko baten, baina pantaila bat bada, babesleku eta ate. Tabernara joandakoan, ze pasakote litzake, mobila hartu dut eta idazten hasi jotake, nere kuadrillako danak, olakoak bazerate, nere kuadrillako danak, horlakoak bazerate, agur ez baite dizanai, kuadrilla honen parte. Zuretza gaia, bi bertso nahi duzun doinu eta neurrian abesteko. Bere garaian, kustodia partekatua erabaki zenuten arren, gaur alabak izan dizu, zure bikote ohiarekin bizitzea joan nahi dut. Lehen urteak, zoragarriak, izan genitun benetan, baina kontu beltz gehiegi sortu, zen gure harremanetan. Banatu ginen, bera ni eta alaba ere benetan. Hemen txenago begiak gorri, tamalko bat masaietan. Nere bihotzan zati handi bat dijoa eskaileretan. Dijoa eskaileretan. Enaiz harritzen hautatu izana, bere amaren estalpea. Ni enaiz oso txukuna eta enaiz hain elegantea. Baina hori bai beti eskaini diot mahai bat betea. Zoaz balasai eta etorri nahi dezunean maitea. Zuk badakizu zabal-zabalik egongo dela atea. Egongo dela atea. Eta bigarren Pello Errotaz ariketako bigarren kanporaketa honetako irabazlea, eta beraz, azaroaren lehendabizikoan finalerako txartela lortu duena, 271,5 punturekin, Iñigo Izagirre. Bigarren sailkatua, eta beraz, finaleko txartela lortuko duen bigarren bertsolaria, 269 punturekin, Unai Mendizabal. Eta beraz, datorren asteko azaroaren bateko finala,
honela osatua geratuko da. Jon Martin, Izarne Zelaia, Inigo Izagirre, Unai Mendizabal, Erika Lagona eta Amaia Iturrioz.